Mm? Mm. Bilbon jaio zen mila sortzireun eta emezortzian, eta mila eta bederatzireun urtean hil zen, emakume ongilea izan zelarik. Bere zenarra, Tomas Jose Epaltza, enpresari aberatza zen, eta semialabarik izan ez zutenez, ez, Iturrizarrek bere dirua Bilboko jende pobrearen egoera hobetzeko erabili zuen. Adibidez, Tiboliko eskolen eraikuntza ordaindu zuen, eta testamenduan diru kopuru handia utzi zion miserikordia etxeari eta ospitale zibilari. Bilbo erdian dagoen Doña Casilda parkea berak emandako lurretan eratu zen.